eta publikora horren beste jende etorri dela eta gustura ari altzarete, ondo pasatzen ari altzarete kantarin zuek? Bai ala ez? Seguru? Bai, bueno, dantzan eta kantuan jarraituko dugu Kortatu taldearen sarri kantuarekin, izan ere abesti horixe prestatu dute hurrengo taldekideek, eta gu guztiok kantuan eta dantzan jartzeko asmotan datoz. Txalo bero bat ere eurendako. Apa kuadrilla, hartu lekuak. Hori da. Venga, bagoaz, Bia txaloiek! Hop, hop! Dice pasatzen den azken adiota. Egitan, eta dipita zarri. Beralean. Zari, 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 zari. Zari, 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 zari. Zari, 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 zari. Bibatu. Bibatiko ziren emitintzen zuzenean. Dipita zarri bere munduean. Oso ondo, venga txaloie guztio! Zortzea, doni gozagorik, sarri herria. Zerua prestatzen, ez dakit pasatzen den azken aldila, eta zirera jaten zaritan. Beralean. Zari, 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 bibatu. Berriro! Zari, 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 bibatuaz. Zari, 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 hankan kalera. Zari, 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 bati, listo, marcha David. Hori, venga txalo, oie! Eta berriro! Zari, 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 bibatu. Zari, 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 hanka kalera. Zari, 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 listo, marcha David. Eta venga txaloiek berriro! Hori, hori! Eta berriro kantuan! Zari, zari! Venga txaloiek! Bibatu. Bukaera! Hori da! Oso ondo! Bueno, zelako kantu martxosoa, ezta? A ber, aurrera, nirekin, torri hona. Zuek bai nahiko martxosoak zarete, ezta? A ber, aurrera begira. Bai, ezta? Bueno, zelan zuen pausoak eta zuen gauza guztiak, ondo atera dira? Bai. Bai, eta letra zelan, porque esan didazue batzuk erdipurdi zenukatela? Bai. Bai, ondo atera da? Bai. Bai, oso ondo. Eta dantza zuek asmatu duzu edo nola? Pizkatxo bat asmatu duzu? Gauza batzuk asmatu dugu. Beitu.
Eta zein zen koreografa edo guztion artean egiten zenuten? Guztion artean. Guztion artean. Beitu, oso ondo, oso ondo. Bueno, pues ikusi duzu, hau da, hurrengo taldea. Primeran, Erik, batxala bero batekin, Goazen agurtuko barrura. ditugu hauek ere.